Kaixo, ni Oier naiz. Gaur egingo dugun ariketa erabiliko dugu triste samar sentitzen garenean tristura hori kentzeko. Triste sentitzen garenean gure barneko eguzkia hodeiez estaltzen da. Ta gaur egingo dugu ariketa bat hodeia hoiek kentzeko. Bakarrik behar dugu errotulagailu horia eta laranja, kotoia eta orri txuri bat. Hasiko gara ariketarekin. Lehenengo margoztu behar dugu orrian eguzkia. Gero, kotoiekin eguzkia estali behar dugu. Hartu, zatitxo bat eta eguzki gainean jartzen dugu. Poliki-poliki eguzki osoa estaltzen dugu. Eguzkia guztiz estalita dugunean, egin behar duguna da, poliki-poliki kotoia kentzen hasi. Hartu kotoi bat eta arnasa hartu. Horri kanpoan utzi. Beste kotoi bat hartu. Kanpoan utzi. Berriro. Berriro, beste kotoi bat hartu eta arnasa hartu. Eta kotoi guztiak kentzen dituzunean, ikusi nola eguzkia indarrez agertzen da horrian, eta zuk lasaiago sentituko zara. Eskerrik asko, eta espero dut disfrutatzea ariketa honekin. Agur!